Nire saioa musika eta mugimendu sozialen ingurukoa izan da, eta gehien bat eztabaida bat sustatzea izan da pizkat erreflexiorako saio moduan planteatu dut, eta ideia biekin ateratzea baino reflexiorako elementuekin ateratzea zen helburua. Azkenean horretarako bi dinamika egin ditugu, bai, denbora eman diguna, eta gehien bat izan da hori. Lehenengo eta behin astearena musika aztertzerako orduan nola letratik haratago beste elementu asko dauden, eta horretarako eztabaidatu dugu ze elementu okultzitzen guztion artean, eta batera dira elementu desberdin. Bai, kontzertuak emateko modua, arrizkera, incluso alde bateko hierarkia, azkenan horrek ere ideia baten transmisioa egiten du, askotan zuzenean jotzen dugu letra aztertzera, eta ez dugu aztertzen benetan horren atzean zer dagoen. Azkenean, sartu gara horretan, eta ideia interesgarriak atera dira guztien aldetik, eta gero bigarren dinamika moduan egin dugu, hau horrela izanik eta elementu ezberdinak musika zelako izan behar dugu musikalia zelan plantatzen dugu, langile gisa, artista gisa, bere denbora librean debalde kontzertuak ematen dituen talde gisa, azkenean horretan sartu gara. Eta hor, eztabaida ezberdinak atera dira, askotan zer nahi dugu musikataz, ideia transmititzeko norarte izan gaitezke gure kontraesan koherenteak edo norarte ez, azkenean kontraesan batzuk asumitu ezean gure ideiak ez ditugu zabatuko, eta azkenean eztabaida joan da hortik, asumitu, ez asumitu, ideia oso desberdinak atera dira, kontzertutan zenbat ordaindu daitekeen, norarte izan daiteke kontzertu bat ordaintzea kontraesana eta norarte izan daiteke koherentea, azkenean gehien bat norabide joan da hortik, eta eztabaida sortu da, eta azkenean helburua lortuta, nire ustez.